Pasenikoak eskuartetik jeusi die, momentu horrek oingu gara. Denporiek eitzen deus berie, baina dana aldatu alda. Pipak zapak, total 90, txandala eta futbol kamiseta, pistatan rekreoan olgeta, bost frontoietara bizikleta, pasi edo sankriz botata, baloi bat alboan badazpada, zauriz beteta beti hanka, inoz baino berandu hau tarrapaladan. Lehenengo patinetie, osti guapo hartu arte, kanika eta kromoak, dibujoak ete ben, energi infinitoak, gorpuz txiki baten, jolasten fugitora, segundoak estiez joaten. Telefono barik timbrie jota kalera, kriston egune dauta, futbolien nein ta izer ditxute klasera. Etxera joan bier, baina azkena, amu manera jaten kuadrillegaz klaisen, karrera bat botaten baizitin tankiataten, arbolatara igonda musturredunun sartzen, erregaletan lorak domekatan deskantzeo. Utxilie hartu ta eskapeu klasetik harin, barikoetan alarmi jordu kortetan, ilusio piloa eta diru barik, baina tranquil esperientzisek ez dauz errentan, eguzkisek gogor joten bada bene lanera. Barike amitaz bostxarli sartzen genu zen, kolo erragaz buruz bera eskilerak, egune geratzen ziren laburta flekilloak luze, txabola kasetak orduek pasetan, denpori gazteu barik pentsetan, parkeu edo aienden esetan, nunun geratu da egoten bertan. Gabonetako kartak, familizegaz afaltzie, ordenador sarrak agin pare batxun faltie, autobusien dana gube atxien, azken momentuen lanak pederrera pikeu barik barike, Sanjuko patxangak, lenguzu baten, arropa sarrak, zikin zen garbi, bardin prakak, Play 1 edo bi, baina pro ta jazta, txabolak bihurtu jakuz lonjak, buruz dakitxe ziztiko klaseko hormak, emoten badeude usteldu diela lorak, leku bardinen barri batek eitzen degora.